Egia da, aste gogorrak izan direla esango nukenik azkeneko hauek, badakizuen bezala aurrekontuak negoziatzen aritu izan garelako, zintzoki, leialki, herri honetako pentsiodunen, herri honetako emakumeen eta gazteen baldintzako betzeko sekulako alegina egin dugu. Bene-benetan sekulako alegina egin dugu eta nekaneka eginda bukatu dugula ere ezin ukatuko dizugu. Baina nik gaur zalantzari gabe Hernanin egon nahi nuen eta esango dizuet zergatik. Hernani eredu baten ikurra da nere ustez. Instituzioetatik gauzak beste era batera egin daitezkela erakusten duen eredu baten ikurra, beste modu batera gobernatu daitekeela. Ezkerretik gobernu daitekeela erakutsi duzue urte askotan. Eta horregatik uste dut Hernani eredugarria dela. Eta horregatik uste dut Marian Beitialarrangoitiari eskerrak eman behar dizkiogula, hain zuzen ere bide hori urratzen hasteagatik, Luisi sekulako eskerrak eman behar dizkiogula bide horretan jarraitzeagatik, gure alkate berria izango denari ere animoak eta eskerrak hasi aurretik eman behar dizkiogula, horregatik eta orain arte udalean egin duen lanagatik, benetan posible delako bestera batera gobernatzea, benetan posible delako ezkerretik gobernatzea, berdetan posible delako herritarrak kontuan hartuz gobernatzea. Uste dut hori oso gauza garrantzitsua dela. Luisek jarraituko du beste leku batzutatik Euskal Herriaren alde eta Euskal Herriak behar duen aldaketaren alde lanean eta Xabiek izango duen mendik aurrera Hernaniko alkatetzaren helburua. Egunotako gure helburuak benetan esaten dizuet loa kendu digutenak eta nik uste de Xabik berak ere ongi ulertuko dituela lehentxago esan den bezala zerbitzu sozialetan aditua delako, ezta. Saiatu garelako aldaketak, eskuartean geneuzkan aldaketak, pentsiodunen baldintza aldaketak, gazteen baldintza aldaketak, emakumeen baldintza aldaketak errotik aldatzen. Aldaketa estrukturalak egiten, eta ez diru batzuren truke nolabaiteko azokan aritzen. Eta gu saiatu gara sustraira jotzen horiek gero aldaketarik izan ez ezaten ondoren beste alderdiren batekin beste edozein negoziazio tartean balitz. Izate ere zertarako etorri gara politikara, ba pertsonen bizitza hobetzeko etorri gara politikara, ez du beste zentzurik, eta era horretan herri justuago bat eraikitzeko. Pertsona guztiok aukera berdintasuna izan dezagun, pertsona guztiok antzeko bizitzeko aukera izan dezagun, emakumeok lan berdinagatik gizonek baino askoz ere gutxiago kobratu ez ezagun, pertsonen bizitzak hobetzera etorri gara. Eta hori da, hain zuzen ere, bai legebiltzarrean egiten ari garena, eta baita aurrekontu negoziazio honetan egiten saiatu garena ere, pertsonak erdigunean jartzea, aurrekontuen erdigunean egotea. Eta horregatik Euskal Herria Bildu oso harro dago. Uste dut azken urte askotan, edo esango nuke agian, inoiz ere ez dela beste horren beste gertatu. Pertsonak egon dira gure eztabaidaren erdigunean, pertsonak egon dira gizarte honen eztabaidaren erdigunean, eta ez edozein pertsona gainera, momentu honetan behar handienak dituzten pertsonak direla kontuan hartu behar dugu, eta uste dut hori ere balioan jarri behar dugula. Eta lagun artean gauden honetan esango dizuet, bueno, ba Euskal Herria Bildu horregatik oso arro sentitzen dela eta iruditzen zaigula ez dela utxala izango aste hauetan, aste luze hauetan egin dugun lan hori. A lo largo de este proceso de negociación en el que hemos tratado de corregir el presupuesto de 2019, nuestro objetivo ha sido siempre intentar conseguir mejorar las condiciones de vida de las gentes, de las personas, de quienes con una pensión de miseria hacen casi magia para poder llegar a fin de mes. De las mujeres que ven cómo su compañero de trabajo cobra más por las mismas funciones, o de los jóvenes que tienen que elegir y que aceptar cualquier trabajo, cualquier empleo basura para poder malvivir. Se está precarizando esta situación y no podemos permitir que estas situaciones se precaricen. Estas personas son nuestra prioridad. En esta ocasión no lo hemos conseguido, no hemos conseguido que el gobierno de Urkullu corrija los recortes sociales, pero nos hemos dejado la piel y nos vamos a seguir dejando la piel. Hemos demostrado que sí se pueden cambiar las cosas, porque al principio no había dinero, no había posibilidades de hacerlo en un marco competencial. Hemos demostrado que sí se podían cambiar las cosas y estamos convencidas de que se pueden seguir cambiando.
zuek inork baino beto dakizue, Euskal Herria Bildun ez dugula amore ematen, eta ez dugu amore emango, lanean jarraituko dugu, bizitza hobe baten alde. Bizitza hobe baten alde kalean entzuten dugun aldarri hori jasoz gainera. Hain zuzen ere, jendeak jakin behar duelako bere aldarrikapenak, kalean egiten den aldarrikapenak izango duela oihartzuna erakundeetan ere, guk eramango degulako oihartzun hori instituzioetara. Askotan Euskal Herria Bilduri egozten diote pankartaren atzean dagoela. Pankartaren atzean gaude eta pankartaren atzean egoten jarraituko dugu. Baina pankartaren atzean egoten jarraituko dugu, hain zuzen ere, aldarrikapen justu egiten ari diren emakume eta gizonekin batera. Horregatik gaur arratsaldean adibidez egongo gera pentsiodunek egingo dituzten manifestaldi horietan guztietan aldarrikapen justuak egiten ari direlako. Eta pankartatik gainera aldarrikapen horiek eramango ditugu instituzioetara. Dudarik ez zazue izan, ezin dugu resignatu, ezin dugu jendea resignazioan jausi dadin utzi. Resignazioak eta esperantza faltak ekartzen dituelako Europa mailan ikusten ari garen beste zenbait mugimendu. Herria aldundu behar dugu gai garelako guztiok eta guztion artean egin behar dugu beste gizarte bat posible delako gizarte justuago bat egitea. Gu zuen ondoan egongo gara erakundeetatik, baina argi daukadan beste gauza bada, elkarrekin espaldin bada ez dugula egingo. Zuek, herritarrak, emakumeak eta gizonak gure alboan espaldin bazaudete, ez dugula egingo. Zuen atxa sentitzen espaldin badugu, ez dugula egingo. Eta hori, edozein tokitan demostratu daiteke. Jendeak kalean dagoenean, jendeak eskatzen duenean, aldarrikapena egiten duenean, aldarrikapen horiek egitea eta gauzatzea, askoz ere errezagoa dalako. Vamos a seguir en nuestra línea, trabajando para mejorar la vida de la gente. Y vamos a presentar en el Parlamento de Gasteiz una batería de propuestas para conseguir hacer realidad aquello que el gobierno de Urkullu ha dicho que no en esta negociación presupuestaria, es decir, a revertir los recortes, es decir, a que se cumpla la ley. Revertir los recortes era cumplirse la ley, más y mejores complementos para las y los pensionistas, más y mejor empleo de calidad para las mujeres, más y mejor empleo para los jóvenes. A todo esto han dicho que no y por eso creemos que tenemos mucho campo en el que trabajar, pero no vamos a parar ni para tomar impulso, y eso lo sabéis mejor que nadie. Así que vamos a seguir trabajando por una sociedad más justa, social y económica para todas. Eta borroka hori bazter guztietara eramango dugu, kale guztietara, legebiltzarretara, batzar nagusietara, udaletara, eta zuek zuen esku dagoen toki guztietara eramantzazue, lagunartera, tabernara, eskola ingurura, eskolaren atarira, zaudeten toki guztietara eramantzazue, oso garrantzitsua da. Hernanin ere hori egitea oso garrantzitsua da, hazia erein behar dugu, gero hazi hori, landare hori, hazi dadin eta jaso alizan behar dugun. Horregatik, orain, hauteskunde garaia iritsiko dan honetan, gainerako alderdi politiko guztiek bere makinariak jarriko dituzte martxan, ez da? Ba guk ez, guk herria jarri behar dugu martxan, gu guztion artean herria jarri behar dugu martxan. Hori baita hain zuzen ere, esku artean duguna aldatzeko, bultzada eta indarra eman digun bakarra. Herritarrekin eta herritarrentzat gobernatzea ez da erraza, egin dutenek badakite, egingo dutenek jakingo dute, baina privilegioa handia ere bada. Eta horretan danon laguntza eta danon indarra behar dugu. Nik beti esaten dut, herritarrik gabe ez dugula inolako prozesurik egingo. Bi gauza esango dizkizu eta amaitzeko, zoriona eta libertatea hartu egin behar dira. Hartu itzazue, zoriona eta libertatea. Eta guk ere eskua emango dizuegu zoriona eta libertatea hartzeko. Eta beste gauza bat, gurea ez da unitasuna, gurea askatasuna da. Beraz, gora Euskal Herria Librea, eta hementxe duzue, Xabi, Hernaniko urrengo alkatea.